Bertan Baztan elkarteak Nafarroko Rural Kutxarekin akordioa sinatu du goizean Elizondoko Arizkunenea kulturetxean. Sinatu duten hitzarmenari esker bertaneko kideak komertzioek eragiketa bankariotan baldintza hobeak edukiko dituzte aurrerantzean, eta bezeroen fidelizazioan urrats garrantzitsua emanen da. Ekimenean bertan Baztango Junta eta Rural Kutxako ordezkariak izan dira. Egunon eta lehenik eta behin eskerrak eman bertaratu zareten guztiei. Gaurkoan bertanetik bildu gara, sinatu dugun konpromisu berri baten berri emateko, eta jarri dugun txartel berri baten funtzionamentu eta promozioa esplikatzeko. Lehenik eta behin azalduko dugu pixket gure helburuek zein diren, eta gero jarraian gure txartelaren ezaugarriak azalduko dazkitzue ondoko punto batean. Gure herriko merkataritza zerbitzu eta ostalaritza indartza da gure helburua sinatu dugun konpromiso honekin, eta gure herritarren zerbitzua hobetzeaz gain, ordainketa eretan halako abantaila bat ematea dugu helburu. Bertzetik gure bazkideen posizioa hobetzea izan daiteke bertze helburutako bat, hau da, itentuzten erosketa eta gastuetan nolabait ere txartel honen bidez beren posizioa hobetu. Gure bazkideen lehiakortasuna hobetu bertze gauza batzuten, orain azalduko dut gauza horiek zein diren, eta beti ere nolabait ere txartel hau ibiliz, hori ere bai luzatu. Hau da, gastuak murriztuz eta elkar laguntza bermatuz. Beti aipatzen dugun bezala, hori dire gure helburu handienetako batzuk. Txartel honen bidez, abantaila ekonomiko eta promozionalak gure herritarrei luzatzea da, bai merkataritza, zerbitzu eta ostalaritza arloetan. Orain aipatu duten bezala, txartel berri batekin hasiko gara martxan, eta orain Arantxak esplikatuko dazkitzu pixket txartel horren oinarriak. Gu lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu Nafarroko Rural Kutxaren partetik, bertan Baztango elkarteari gurekin konfiantza izateagatik proiektu hau martxan patzeko. Uste dugu tokiko ekonomia bultzatzeko aukera ona dela, baina kolektiboki eman behar ditugu pausoak helburu hori lortzeko. Komertzio txartelaren ordaintzearekin abantailak nabarmendu nahiko nituzke. Printzipioz, kredituzko txartela bat da, ez du mantentze kuotarik, munduko edozein tokitan onartzen dute, iruzurrezko erabilera eta istripuzko heriotzen asegurua badu, eta txartela edukitzeko ez da beharrezkoa Nafarroa Rural Kutxako bezeroa izatea, domiziliatzen aldelako bertze bankuetxetako kontuetan ere. Hortaz aparte, Nafarroako Rural Kutxako komertzio txartela duten bezeroek bertan elkarteak egiten dituen deskontuetan, erosketa bonoetan, oparietan, sarietan eta bertzelakotan parte hartzen ahalko dute. Txartela hau, kanpaina honetan parte hartzen duten komertzioetan edo Nafarroako Rural Kutxan eskatzen alda. Espero dugu ahalik eta komertzio gehien parte hartzea proiektu honetan eta jende animatzia txartela hau erabiltzeko. Eta berak aipatu bezala txartel hau laster jarriko dugu martxan, txartel hau lortzeko edo bazkiditeko bertaneko hainbat zerbitzu edo ostalaritza edo merkataritza erakundeek dugu, eta erran bezala martxoaren 15-tik apirilaren 15 izango da erabilgarri, 100% deskontu batekin. Bertzei gabe esker mile bertaratu zaten guztiei, eta espero dezagun helburuak bete eta bide luze bat izatea.